Kaixo, ongi etorri Zientzia Euskaraz kanalera. Bideo honetan, gauzen metodoa azalduko dizugu hiru ezezaguneko ekuazio sistema baten bidez. Bideo hau lagungarriak gerta dakizuke selektibitateari begira eta zientzia arloko gradu bat egiteko asmoa baduzu. Ekuazio sistemetan hiru kasu agertu daitezke, emaitzaren arabera. Bateragarri determinatua dela kontsideratzeko, sistemak soluzio bakarra izan behar du. Bateragarri indeterminatua denean, infinitu soluzio edukiko ditugu. Azkenik, gure sistemak soluziorik ez duenean, bateraezina dela adieraziko dugu. Guk, bideoan sistema bateragarri determinatu baten adibidea erabiliko dugu, gauzen metodoa azaltzeko. Besterik gabe, has gaitezen adibidearekin. Gauzen metodoa azaltzeko, ekuazio sistema hau erabiliko dugu. Gauzen metodoan, sistema honetatik amaierako sistema honetara pasatuko gara. Eta nola egin dezakezu hori? Hasteko, ekuazio bakoitza izendatuko dugu. F1, F2 eta F3. Jarraian, bigarren eta hirugarren ilarako isa ezezagunaren koefizienteak anulatuko ditugu. Horretarako, ekuazioen arteko kombinazio linealen bidez, sistema eraldatuko dugu. Hau da, ekuazioen arteko kenketa egingo dugu. F2' lortzeko, F2 eta F1 ekuazioen arteko kenketa egin behar dugu. Eta kenketa egiterakoan, isa ezezagunaren koefizienteak 0 izan behar du. Hau lortzeko modurik errazena, F1 hiru zenbakiarekin biderkatzea izango da. Era berean, F3' lortzeko prozesu berdinei jarraitu behar duzu. Nola egingo zenuke oraingoan? Konturatu baldin bazara, F1 birekin biderkatu ezkero, bi ekuazioetako isaren koefizienteak berdindu egiten dira. Beraz, orain, F3 kenbi bider F1 egiten baduzu, F3' ekuazioa lortuko duzu. Pauso honen ostean, isa aldagaia F1 ekuazioan soilik edukitzea lortu dugu. Hurrengo pausoan, sistema hau lortu behar dugu. Oraingoan, F1 ez dugu erabili behar, eta I ezezagunarekin arituko gara lanean. Pauso honen helburua, F3' ekuazio bat lortzea da, non Iren koefizientea 0 izango den. Hori gauzatzeko, F2' eta F3' ekuazioen arteko erailketa bat egingo dugu. Kasu honetan, 0 lortzeko modurik errazena F3' birekin biderkatzea izango da, eta ekuazio hau lortuko dugu. Jada, nahi dugun ekuazio sistema lortu dugu, eta orain geratzen den gauza bakarra ezezagunak lortzea izango da. Hau lortzeko behetik gora ebatziko dugu. Beraz, lehendabizi Z askatuko dugu F3' ekuaziotik. Orain, lortutako Zaren balioa F2' ekuazioan ordezkatuko dugu, eta I lortuko dugu. Azkenik, bi ezezagun hauek F1 ekuazioan sartuko dira, isa askatzeko. Pauso honekin, ekuazio sistema ebatzita geratzen da, eta hasieran genituen ezezagunak eskuratu ditugu. Laburbilduz, gauzen metodoa erabiltzen dugunean, ekuazioetako bat ezezagun bakarrarekin utzi nahi dugu. Hau askatu ahal izateko. Honekin, amaitutzat ematen dugu azalpena. Espero dugu lagungarria izana gauzen metodoa hobeto ulertzeko. Hurrengo batera arte.